Etxeko batean gaur ez zaudezu baina musu batek busti dit goiko Espainia. Atzaldean eta ongi etorriak. Urtero egiten dugun bezala, aurten ere, udal musika eskola eguberritako kontzertua antolatu du, eta gustuko partida espero dugu. Oromazioa bezari, eskerrak eman dizkiogu. Bertza aldetik, kontzertua hasi baino lehen, jakinarazten nahi dizuegu txistuen ondotik, oinarrizko gradu akitu duten ikaslei diplomak banatuko zizkiela. Disfrutatzea espero dugu, eta egun onak pasa. Egun berri hon denei.
izeberg